Jon Gambra, Foru Aldundiko Giza Eskubideetako eta Kultura Demokratikoko zuzendari nagusia izanen dugu gure artean. Zurea da beraz hitza, Jon. Eguerdion, eskerrik asko. Besan du bezala ni gaur, Itziarren ordezko moduan nator, eta espero dut modu txukun baten aurkeztu alizatea. Gaurko aurkezpentso da, gaur aurkeztu behar dizuten ekimena, oso ekimen xumea da, gure zuzendaritzatik, partaidetzako zuzendaritzarekin batera elkarlanean egin dugun, gidatxo bada, orain dela 15 egun aurkeztu duguna, eta, nik uste dut, hemen udaletako ordezkari asko zaudete, euskara teknikari asko, eta igual zuentzako ere baliagarria izan delakoan gaude, edo behintzat asmo horrekin egin dugu. Hasi baino lehen, ohartxo bat, ni eta PowerPointa ez gera lagun onak, ez gera ondo moldatzen, eta, ez katu zidaten egiteko, eta egin dut aurkezpentso bat, baina batzutan gertatzen dira karrerilla hartu, eta bukatzen duten erako oraindik lehengorrean jarraitzen dela PowerPointa, baina, zeiatuko naiz, alik eta txukunen egiten. Esan dudan bezala, harrera integral komunitariorako gako batzuk edo eman nahi dituen gida bat egin dugu, elkarlanean. Gida honetan, eneko aipatzen zuen ez protokoloak, eta protokoloa ez dela hitzik politena ez da, komunitario eta goixoagoa dela, eta hori, asmo horrekin guk ere egin dugu, gure asmoa ez da udalei zer egin behar duten, nola egin behar duten esatea. Baina udal batzuk behintzat badaude hausnarketa honetan sartuta, harrera politikak nola garatu, nola diseinatu, eta prozesu horretan laguntzatxo bat edo eskaini nahi izan diegu. Orduan, gure gida honetan daudenak ez da proposamen bat, ez da inolako soluziorik ez dago, ez dakit, inolako adibide konkreturik, baizik eta galderak bakarrekan daude. Daude horrelako glosario moduko bat, eta marko teoriko txiki bat, eta gainontzeko dira galdera asko. Galdera asko, politika horiek edo programa horiek, harrera horiek garatu behar dituzten teknikarientzako edo arduradun politikoentzako, hausnarketa bultzatzeko edo errasteko asmoarekin egindako galderak. Baina esan dudan bezala, gero udal bakoitza izan beharko da autonomoa, bere ibilbidea egiteko, bere herriereko errealitatea hobetuen bereiek ezagutuko dute, eta bakoitzak bere bidea egiteren aldekoa gera. Guk ere, harrera terminoa, harrera hitza ez da berria, badauzkagun gutxienez 10 bat urte edo esango nuke, eta aldundiak berak ere, orain dela 10 bat urte egin zuen horrelako protokolo moduko bat, Kataluniako eredu hartuta, ona egokituta, gero udal guztitara bidali zena. Eta, horrela aproba errorea, gu ere, bagoaz ikasten, bagoaz hobetzen, eta, gauza batzuk zarkitu ageditu dira, eta, nik uste gaur beste fase batean gaudela. Baina ere esan behar detena da, oraindik udal asko eta asko, gehienak esango nuke, harreraren inguruan ez dutela ezer ere egin. Ezer da, ezer, ekimen txikienak ere ez. Beste batzuk igual ameza dutenak, egin dituzu harro protokoloak, egin dituzu egidak, ongi etorri zaioak, mila gauza, baina udal askotan oraindik ez di ezertan hasi. Eta, egia da, aurreko hain dela 15 egun izan gendun bilera horretan, udal berri batzuk ere ezaguten ez gindutenak ere gerturatu ziala, eta saltzen ziguten, beharra sentitzen dugu, zerbait egin nahi dugu, baina ez dakigun hundikan hasi. Esaten diet, animatu eta gauza txiki batekin hasi, eta gero betorreko da gainontzekoa, baina behintzat lehenengo pausuen mate hori da garrantzitsuena. Hau da, gida egin duguna, paperian badago, ez da papera bukatu izan dute lehen, hemen badago, gero linka jarriko dizuen, nahi duenak, internet bidez topatu dezakezue, eta hor dago, zuen eskuragarri dago. Hasierako zatia azkar pasatuko dut, bestela usatuko naiz, da esan diate denpora oso ondo kontrolatzeko. Pixka kokatu nahiko nuke lanketa hau edo nundikan sortu dan, aurkeztu naute, Giza Eskubideetako zuzendarian naiz, Aldundian, gu diputatu nagusiaren lorrean kokatuta gauden aldundiko zuzendaritzari txikiena gera. Hau da, gaur falta da Itziar eta ni biok bakarkan gera. Ez daukagu beste inor lankide. Ez administraririk eta inor 2 pertsona bakarrik gera. Eta ez ditugu aniztasuneko proiektuak bakarrik garatzen, memori historikoa, bizikidetza eta beste hainbat programare baditzugu. Baina, horren barruan daukagu guretzako lanerako marko importantena dela dau, aniztasuneko 2. foru plana, orain dela urte eta erdi onartu genduena, eta pixkat honek ematen dugu gure ibilbide horria edo gure lanerako markoa, ez da, enfokea. Hone dia lan hildo mordo bat, ekintzak, ez naiz hortan geratuko, baina badaude 3 ekintza edo lan lerro edo jasotzen dianak, igual hemen geratuko naiz pixkat. Eta bat da, aniztasunaren zeharkakotasuna aldundiko gainontzeko politikera edatzea. Eta oso ondo gilditzen da, eta partaiet prozesu egin gendunean, elkarte eta udal guztiak ezatzen hori garrantzitsua da, zuen zuzendaritza txiki horretatik egiten dezuena ondo dago, baina gainontzeko zuzendaritza edo departamentuetatik edo egiten dena garrantzia dauka, ez? Da hor, eragin behar dezue.
claro, teknikari bat eta zuzendari bat bakarrik geranean, Aldundia moduko erakunde handi baten, ez da erraza. Euskara zuzendaritzakoak hizkuntza berdintasunak gu baino askoz handiagoa dira eta beraiek ja nahikoa lan izaten dituzte gainontzeko, departamentuen eta eragiteko da kuilu lan hori egiteko. Orduan gure lan egiteko modua zein da? Identifikatzen ditugu beste departamentu zuzendaritzak guretzako estrategikoak diranak, beraien gana joeten gera, atia jotzen diegu, Aldundian gaude, baina askotan ez gera ezagutzen, eta elkarlan bat proposatzen diegu. Zuek interesa izan dezakezu gurekin lanketa bat egiteko, guk zuekin ere bai, bilatu dezagun interes komuneko gai bat, eta goazen zerbait planteatzera. Borrela sortzen da proiektu hau, gidatxo honen proiektu hau. Partaidetzako zuzendaritzaren gana gerturatu ginen, eta beraiek ere esaten ziguten, beraiek ere badauzkate foro ezberdinak, eta esaten du, Jon, ikuspegi komunitarioaren gaiarekin aspaldian, jota fuego gabiltzamen oso gogotsu, baina ikusten duguna da, gure partaidetza foroetan, eta antolatzen ditugun ekimenetan, falta da. Gizartearen aniztasuna ez dago hor islatuta. Horrein jende asko, kolektibo asko daude, ez daudenak, ez dutenak parte hartzen, baztertuta daudenak. Orduan beraiek ere erronka moduan daukate, nola, jende berri horren gana, edo, beste orain arte iritsiz dian jende horren gana, nola horrek ere gerturatu, eta partaidetza prozesuetan, eta bestelako, ekimenetan edo parte hartzea. Eta lotzen dut, 3. puntu honekin, aniztasuneko elkarbizi udalerrien zarea, hau da guk sortuta daukagun sare txiki bat. Sare txiki bat udaletako migrazio eta aniztasun teknikariekin. Hemen pare bat badaude. Esan behar dugu, hau zailtasun bat da. Gipuzkoako herri gehienek ez daukate ez migrazio eta aniztasun teknikaririk. Orduan ez daukako interlokuziorik. Poliki-poliki, jungera hasten, eta horren momentu enten 14 bat udaledo daude gure sare txiki horretan. Gehienak dira migrazio teknikariak, baina beste batzuk dira igual berdintasun teknikaria, aniztasun gaiak ere lantzen dituenak, eta hor elkartzen gera. Eta orduan elkarbizi zarea eta partaidetzako zuzendaritza elkartu eta hausnarketa komun bat egin genuen. Zeintzuk izan aldia guretzako, intereseko gai komunak edo hori. Eta hortikan sortu zen, elkarbizi teknikarien zarean bazegoelako harrerarekiko, hor behin da berrez lantzen dugun gai bada, harrera politikak, harrera programak, protokoloak, zaioak nola egin, eta, elkarrekin zerbait egitea planteatu genduen. Hortikan, elkarlan hortatikan, giza eskubideen ikuspegia eta ekintza komunitarioaren ikuspegia txertatuz, sortu dugu gidau. Zertarako gidau, esan detena, harrera ibilbideak auzoetako eta udalerritako bizi baldintzako hobetu eta gizarte inklusiboagoa eta kohesionatuagoa eraikitzean eragin beharko luke giza eskubideen fokatzea oinarri hartuta. Giza eskubideen ikuspuntua, beraz, guk lantzen duguna. Eta bestetik, aldi berean, herritarren inplikazioa eta protagonismoa bilatu eta ezarri beharko lituzke. Partaidetzako zuzendaritzak, beraien ikuspuntua, ez da, ikuspuntua komunitarioa. Eta zer dauka gida honek? Gutxiengo marko teoriko bat zehazteko balio izan digula. Nola ulertzen ditugun harrera ibilbideak. Partaidetza prozesu foro hori sortu gendunean, gida hau osatzeko, hor konturatu ginena zen, denok ez degula gauza bera ulertzen termino batzuetan. Ez dago adostasunik, edo ez dago ezagutza, edo, ez gendun gauza, bakoitza gauza ezberdin bat ulertzen zuen termino bakoitzen. Orduan egin duk horrelako lanketa bat, horrelako glosario moduko bat egin, eta adostasunetara iritsi, eta behintzat horrelako minimo batzuk edo esartzeko, ezta? Gero esan eta moduan, harrera politikak diseinatu behar dituzten udal teknikariei eta ordezkarientzako hausnarketarako galderak planteatzeko, balio du gida honek, hori da benetako helburua, zuentzako eta zuen lankideentzako zuzendatutago udalentzako, eta hori, gai honen inguruko kontzeptuak ulertu eta argitzako glosario moduko bat jarri dugu bukaran. Pasatuko dut. 3 elementu ditu beraz, gida honek, harrera komunitario integrala, harrera. Eta hemen azpimarra jarriko dut, geratuko naiz pixkat, garrantzitsu dalako niretzako hau azaltzea. Behin betiko bertakotu litezkeen migratzaileen integrazio gizarteratze prozesuaren hasierako fasea da. Bai eta nazioarteko babesaren eskatzaileen edo refuxiatu eta berri gabeena ere. Hau da migrazio eta asiloen Euskadiko Foroak proposaturiko definizioa, eta hori hartzen dugu guk oinarritzat. Kontutan izan behar dezu guk giza eskubideen zuzendaritza gerala, eta gure lan egiteko markoa giza eskubideen perspektiba dela. Nik ulertzen dut hemen, honek igual eztabaidarako emango lukela, justu aurreko hastian ere, horrelako enpresa, aholkularitza bat etorri zitzaigun proiektu bat proposatuz,
eta izan genduen eztabaida honen inguruan. Esaten ziguten, guk proiektu pilotua nahi dugu aurkeztu, eta plantatzen dugu Gipuzkoako herri baten, guretzako da, berdina da, Beasaindikan Ataunera bizitzera doan bati egin behar zaion harrera, eta Senegaldik edo Marokotik Ataunera bizitzera doan bati egin behar zaion harrera. Harrera herri bezala egin behar dute, eta harrera egin behar zaie berdin biei. Bueno, euskararen ikuspuntutik horrek izan dezake zentzu bat. Guk ez dugu perspektiba hori lantzen, eta guretzako beharrak eta realitateak oso desberdinak dira. Beasaindikan Ataunera bizitzera doanak dauka realitate bat, euskaraz jakingo du edo ez, eta kudeatu beharko da, baina Senegaldik edo Marokotik edo Errumaniatik Ataunera bizitzera datornak bestelako behar oso ezberdinak ditu, eta harrera askoz integralagoa eta beste moduko bat izango da. Orduan guk hau ondo bereizten dugu, guk marko honetan kokatzen dugu gure lana. Ez dugu esaten hemendik kanpora ez da lanik egin beharre, baina gure ulertzeko nondik enfokatzen dugun. Gero integrala, gizarteratzeko lehen fasean pertsona etorri berrien behar guztiei erantzuten dien harrera, eta komunitarioa, auzoetako eta udalerretako bizi baldintzak hobetzeko eta gizarte inklusiboagoa eta kohesionatuagoa eraikitzeko, herritarren inplikazioa eta protagonismoa bultzatu eta arrasten duen harrera. Horiek dira beraz, 3 elementuak edo gida honenak. Eta euskarak zein leku du gida honetan ez da? Esan behar dut, gida hau egiterakoan, bi zuzendaritzen aparte, lantaldetxo bat sortu gendun, eta hor, Gipuzkoako hainbat herritako migrazio teknikariak eta partaidetzako teknikariak ere parte hartu dute. Gero, Luiarren laguntzatxo tekniko bat ere egonda. Eta behin, lanketa hori egindakoan, gida publikatu horretikan, junginan aldundiko beste zuzendaritza batzuen gana. Bai, emakume eta gizonen arteko berdintasun zuzendaritzara, hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzara, eta beste batzutara ere bai. Orduan, beraiekin ere egin ditugu kontraste bilerak, ikuspugi horrek ere ondo txertatuta egoteko. Orduan, euskerak badauka. Esan dizut bezala, gida honetan galderak besterik ez dira jasotzen, ez dago soluziorik, ez dago erantzunik, dira hausnarketarako galderak, baina ikusiko dezu bezala euskerarekin lotutako galderak ere badaude. Orduan, udal batek gida hau hartzen baldin badu eta bere harrera politikak edo diseinatzerakoan, hemen plantatzen zaizkion galdera inguruan hausnartzen baldu, guk pentsatzen dugu, edo hortik etorreko dela, euskera ere presente izatea, ezta? Beste hainbat gairen artean politika horietan. Hemen 4 hildo bezala daude, gidaren barruan, eta lehenengoa da udalaren rola definitza. Ez naiz, geratuko, bestela luzatuko naiz, eta labur egin nahi dut. Orduan, galderaren bat edo irakurreko edo dakarrekan. Eta hauek dira, nik aukeratutako batzuk gidan galdera gehiago daude. Bidez euskararen inguruan, nork parte hartzen du udalean harrera politiken definizioan? Zuek euskara teknikariak parte hartzen duzue, zuen udaletako harrera politikak diseinatzerakoan? Guk galdera hau egin izan diegu gure migrazio teknikari, behin baino gehiagotan, eta realitatea oso ezberdina da. Udal batzutan badago elkarlan bat, askotan ondoko mailan daude euskara teknikaria eta migrazio teknikaria, eta eguneroko harremana daukate, beste batzutan herria handiagoetan, eraikin desberdinetan daude, ez die elkar ezagutzen, ez dute sekula ezer elkarrekin egin, bestakit, zuei ere botatzen dizuet, zuek zuen udaletan bestakit badauka zuen, migrazio edo aniztasun teknikariaren bat, edo beste arloren bateko bat, elkarlana benetan badago, horrelako ekintzak eta diseinatzen denean, plantatzen denean zuek hor zaudete, parte hartzen dezute, zuekin kontatzen dute, ez esko baldin bada, igual bihar bertan, astelenean, ate joko dugu, parte hartu nahi dugu, eta guk ere badaukagu zer esana, eta kontutan hartu gaitzazu ezta. Gero, beste galdera bat, hizkuntzari dagokionez, hausnartzen alda pertsona etorri berrien harrera politiken hizkuntza politikei, kultura arteko ikuspegitik eta euskara sustapenaren ikuspegitik nola heldu, galdera adibideak, Beste eremu da pertsona etorri berrien harrera eta ahalduntzea. Eta hemen ere, beste hauek dira aukeratutako galdera batzuk, gehiago daude. Baina euskaren egoera, biziberritzeko prozesua eta duen baliosoa azaltzen zaie, egiten da lanketa hori. Gero, adibidez azkena, pertsona etorri berrien euskalduntze prozesutarako bitartekoak jartzen dira, bitarteko horiek etorkinen behar eta bizi baldintzetako egokitzen dira, horren gain hizkuntza aniztasunaren kudeaketarako bitartekoak eta tresnak eskaintzen dira, segurazko dira galderak, zuek ohituta zaudetenak, egunero hausnartzen duzunak, oso ideiak egin oso garbi dauzkazue, baina askotan migrazio aniztasun teknikariak horrelako protokoloak edo harrera politikak diseinatu behar dituztenean, danak ez daukate presente. Gipuzkoan nik uste adibidez, euskararen gaia, migrazio teknikari eta migrazio gaietan aritzen gareten ganentzako, oso presente dagoen gai badala.
baina Gipuzkoatik ateratzen genean askotan errealitatea beste bat izaten da. Eta interesak ez dira beti berdinak izaten. Eta, bueno, igual, ez dakit, hausnarketarako, listo. Terazera, baina, bez? Listo, baina bukatzen nago, Osea, minutu bat, bakarrikan. Bueno, beste da, arra komunitario sendotzea, eta hemen, bueno, azkeneko aldera ere, desberdinen arteko elkar ezagutzako proposamenetan hizkuntza aniztasuna nola kudeatu hausnartzen da, hizkuntza aniztasunaren kudeaketarako bitarteko tresnak eskaintzen dira, nik uste gaur ere, ideia azaldu dela, askotan esan, claro, dauzkagu gurasoko elkarteak edo herriko ez dakize talde, eta egiten ditugun dinamiketan euskera da gure hizkuntza. Claro, etorri berritako jendea gazartzen baldin bagu, ja hizkuntzaken gatazka badaukagu eta nola kudeatu, erderara pasatu behar gera, ez, horrek hausnarketarako ematen du, eta hor, soluzioak eta, arazo desberdinak daude. Eta, listo. Eta amaierako hainbat ideia, baina hemen ere zer berrik ez izango, koexistentziatik elkar bizitzara jauzia eman behar dugula, garrantzitsua da, behin da berri izaten dugu, baina hala da, askotan gure gizarteak anitzak dira, eta ez dugu, oraindik leku askotan ez dugu pausurik eman horri aurre egiteko, horri heltzeko, eta ez, erronka moduan ez dugu ikusten. Harrera integraletarako politika publikoak diseinatuta martxan ipini beharra dago, oraindik oso berde gaude danok, eta egia da, ezagutza ere falta zaigula, eta ikasten ari gerala prozesuan, eta lehenengoan ez dugula beti asmatzen. Erakundez gain, herritarrak eta gizarte eragileak ere prozesu honetan inplikatu behar direla, danon elkarlanarekin ere gutxi izango da, danak indar guztiak behar ditugu metatuta, ez dugu eredu zehatzi proposatzen, udalerri bakoitzak bere ibilbide egin beharko du, baina beti gaude laguntzeko, edo hausnarketa horretan behintzat laguntzeko, eta hau abiapuntu bat besterik ez dela, idei eta ekarpen berri zabalidakoena, orduan, honek ematen baldin badizue zer pentsatu eta baldin badokazue, gurekin harremanetan jarri, eta guk ere zaiatuko ginean txertatzen, eta zer ez, eskerrik asko.